Osasun arretarako aurrez aurreko hitzordua eskatzeko aukera okertu egin da, hala uste dute 10 herritarretik 7. Kare osasungintzari lotutako zenbait aldagaik okerrera egin dutela uste dute herritar gehienek. 10-tik 6 uste dute lehen mailako arreta eta osasungintzako langileen kopuruak kaskartu direla, eta 10-tik 5 gauza bera gertatzen dela arreta espezializatuko kontsultekin. 3 kasuetan aurrez aurreko arreta langile kopurua eta arreta espezializatua pertzepzio hori okerragoa da ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta hobea Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan. Tartean daude Nafarrak. Bigarrenean ere ezin izan Osasunak. Espainiako kopako finalera iristea ordea lorpena izan da. 2005 hartan izan zen gisara, txapelun orde izatea ez da gutxi. Talde gorritxoa ez da itzuli kopa eskuartean duela, baina milaka eta milaka zalek berdin-berdin egingo diote harrera. Atzo guerdian abiatu ziren Osasunako jokalariak Sevillatik arratsaldeko 3 aldera iritsi ziren Noaingo aireportura, eta hainbat gorritxo zituzten esperoan, txalo eta gorazarre artean hartu zituzten. Harrera ofiziala gaur izan da. Iruñeko udalak arratsaldeko 5 egin die harrera Osasunako jokalariei eta klubeko zuzendaritzari. Besteak beste, Luis Zabalza presidenteari. Ordubete geroago, arratsaldeko 6 taldeko kapitainak eta zuzendaritza Nafarroako Jauregiko tronuaren aretora joan dira, Nafarroako foru gobernuaren harreran parte hartzeko. Jente guzti ikusioten inor eta ezin neurei kopi eskaini, hor pixkat bera indotez, baina aldi berin zatezu mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz. Uste dute jokalari partio hundi bat indabela, afizinoi demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Hirugarrenean onartu ditu EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak Gipuzkoako N bat eta A15 autobideetako bidesariak. Aurreko bi foru arauak 2016koa eta 2018koa indargabetu egin zituen. Auzitegi horrek berak errepideen zati bat bakarrik ordainpeko eginez kanpoko kamioilariei kalte handiagoa egiten zielako bertakoei, baino urtarrilaren 23an piztu zituen berriro aldundiak bidesariak kobratzeko arkuak hainbat hilabetez itzalita izan ondoren. Gabon, udal eta foru hauteskundeen kanpaina aurreko azken asteburua izan daunakoa, eta hainbat ekitaldi politiko jazo dira egunotan, esaterako Bilduren ekitaldia Bilboko areatzan. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiarena izan zen hitzaldi nagusia, eta adierazi zuenez haren alderdiak magia egingo du bozetan. Ni konbentzituta nago. Datorren 28an gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan, eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra. Eta barre egingo dugu, eta besarkatuko gara, eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik, maiatzaren 28an behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute, eta jai herritarra egingo dugu, hainbat eta hainbat tokitan. Andoni Ortuz EAJko Euskadi Buru Batzarreko presidentea izan zen protagonista igandean, Murgian egindako hauteskunde ekitaldian. Hauteskundeen atarian mobilizatzearen garrantzia azpimarratu du, bozetan asko dagoelako jokoan. Maiatzaren 28an kontua ez da Sánchez edo Feijóo, Díaz Ayuso edo Bolaños, Yolanda Díaz edo Pablo Iglesias. Maiatzaren 28an gure gauzak daude jokoan, gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko den, gure kiroldegiak, gure auzoetako argiak, gure errepideak. Beraz, egun horretan, boto ematera ez doanak jakin dezala hori dena arriskutan jarriko duela.
Eneko Goiak Donostiako alkateak hauteskundei begira legegintzaldiaren balantzea egin du Naiz irratian gaurkoan. Udal gobernuak ondo egin duenari buruz mintzatu da eta hobetzeko alderdiak ere azaldu ditu. Legealdi bitxia izan da, legealdi hau. 2 urtetan behintzat bizi izan dugun egoera, espero ez genuen egoera bat izan zen, pandemiaren eskutik. Eta horrek egia da, gauza batzuek oztopatu egin dituela. Azken finean, udadaren indarrak nodabait esateko pandemia horren kudeaketari eta horren eraginerari zuzendu diredako neurri handi batean, ez? Gero pandemiatik irten eta udaren gaia hasi zaigu eta beti badirudi ez ustekoan bizitzen ohitu beharko gara da, ez? Hala ere, nik uste legealdiak badantze baikorra izan duela hiriarentzat, ez? Iragan astean zabaldu zituen Nafarroako Estatistika Institutuak 2021ko euskararen ezagutza datuak. Horren arabera, herritarren 26,5% euskaldunak edo euskaldun hartzaileak dira Nafarroan, duela 10 urte baino 2 puntu gehiago. Horrela mintzatu da gaiaz gaurkoan gurean Gari Goikoetxea UEMako teknikaria. Nafarroan batetik bilakaera positiboa dela, baina Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatzen baldin badugu, hazkunde hori nabarmen mantsoagoa dela, ezta? Uste dut oso kontuan izan behar dugula Nafarroako lege egoera ere nolakoa den eta bereziki hezkuntzan egoera zein den. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan D eredua da nagusi, batez ere belaunaldi berrietan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan eta bar. Nafarroan aldiz kontrakoa, Nafarroan badauzkago oraindik ikasle poltsa oso handia, batez ere eremu euskaldunean eta eremu mistoan G ereduan ikasten dutenak, beraz euskara ikasgai ere ez dutenak. Beraz, belaunaldi berriek euskarari dakarkioten hazkunde hori nabarmen mugatua da Nafarroan. Tolosaldea Osasun Publikoaren alde elkarteak deituta manifestazioa egin zuten larun batean Tolosan. Tolosaldeko osasungintza egoera larrian irtenbidea orain lelopean 100 herritar atera ziren kalera. Antolatzaileek nabarmendu dute eskualdeak osasungintza egoera prekarioa duela. Gaur egun ez daukate ospitale publikorik, Asunción klinika pribatuak ematen du zerbitzua. Osakidetzarekin duen hitzarmen baten bidez. Bestalde, Asunción klinikako langileak maiatzaren 9, 17, 23 eta 29an elkarretaratzeak egingo dituzte lanbaldintzak hobeak eskatzeko. Tolosaldean, azken 12 urteetan, alderdi politiko guztiak eta arduradun sanitario guztiak esaten duten bezala, bigarren eskuko edo bigarren mailako osasuna jasotzen egon gara. Azken bolada hontan gainera Osakidetzako desmantelazioarekin oraindik gehiago okertu egin da. Orain ja ez da bigarren mailakoa, baizik eta 3. mailakoa. Eta Eustatek zabaldutako datuen arabera, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jaiotza gutxiago izan ziren 2022an, 13.613 hau jaio ziren aurreko urtean baino 654 gutxiago. 3 lurraldetan gertatu zen jaitsiera, baina Gipuzkoan nabaritu zen gehien 428 haur gutxiago jaio baitziren, eta ia 9% jaitsiera da hori. Araban berriz 9,3ko jaitsiera egon zen, 102 jaiotza gutxiago, eta Bizkaian 1,6koa, 114 jaiotza gutxiago. Iazko laugarren hiruhilekoan 10 izan ziren hoien, 130 baino gehiago atzerritarrak ziren. Eta euskararen auziari modu kolektiboan heldu nahi dio borborraldia egitasmoak errealitate eta hutsune zehatzei erantzuteko sortuak izan dira. Atzo amaitu zen Bidasoko euskara eta kultura azokarekin. Gazte euskaldunen topaketa da arratsaldeko protesta. Erakusketa eta bileretan gurasoen milak kezka, batzar nagusi musika bertso, zelai gorria gainezka, borborraldiak merezi du bai, halako ama
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Osasunako zuzendaritzako eta plantillako ordezkariek Iruñeko udalaren eta Nafarroako gobernuaren harrerak jaso dituzte gaur Errege Kopan txapelun orde geratu ostean. Zuzendaritzako eta taldeko kideek atzo 12etan abiatu ziren Sevillatik eta hegaldia atzeratu ostean azkenean 3 aldera iritsi ziren Noaingo aireportura bertan, 100 zale zituzten zain eta harrera egin zieten. Ni un aficionado de Osasuna abandonó la cancha. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez en una final he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón. Kopako bestondoarekin hasi dute astea milaka gorritxo zaletuk. Marea gorriak Sevillako karrikak blaitu zituen. Nafarrandana bero izugarria eta 11 kantu Sevillako ostatu eta karriketan barna. Aunitzek uztailaren 6 ematen zutela zioten. Aunitzek ere Giralda inguruko karrikaren bat Nabarreria plazarekin alderatu zuten. Izan ere, 25.000 zaletu gorritxo, familia adiskide eta ezagun, Osasunaren sentimenduekin batu ziren. Kantuan lagun artean bihotza uzkurtuta eta emozioak guztiz bilduta. Gorritxoen memorietan hiltzatuta geratuko den bidaia 11 anekdotarekin. Inoiz antziko ez duten asteburu gogoangarria. Eta partiduari dagokionez, Osasunako 11koa borrokalari aritua zen ere, Real Madridek lehenbiziko gola sartu zuen apenas hasi eta minuto gutira. 57. minutuan Lucas Torrok berdinkataren gol paregabea egin zuen, baina Real Madrilen bigarrenak gorritxoen esperantzak zapuztu zituen. 2-1 irabazi zuen Real Madridek norgehiagoka. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkat bera indotez, baina aldi berin esatuz mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz, uste dute jokalariek partio hundi bat indabela, afizinoiek demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Porrotaren zapore gazi gozoarekin gorritxoen bihotzetan Iruñarako buelta. Gai zaldatuta geroa begaeren kaltetuen plataformak aurrezkiak kolpetik erretiratzeko aukera eskatu zuen larunbatean Donostian. Beren prestazioak haiek nahi duten eran berreskuratzeko aukera aldarrikatu zuten berriro ere. Eta hegoaldeko Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioekin jarraitzen du hala, maiatzean 3 manifestazio antolatu ditu mugimenduak 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea eskatzeko. Eta ez behar baten berri eman behar dugu gaurkoan, izan ere Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, pertsona bat hilda Barakaldon metroak
harrapatuta. Horregatik Gurutze eta Sestao arteko metro zerbitzua eten dute. Ertzaintzak adierazi du 10 laurden gutxiak aldera gertatu dela Barakaldoko Bagatza geltokian. Bilboko metroak adierazi du zerbitzuarenak ez diren arrazoiengatik gertatu dela ezbeharra. Eta azken asteotan hizpide izaten ari da Zubietako erraustegia. Azken albistea da 20 egun baino gehiagoz matxuratuta egon dela eta beraz ez duela elektrizitaterik sortu. Dane Arbeo. Apirilaren 14tik Zubietako erraustegia ez dari ez elektrizitaterik ez emisiorik sortzen eta horrek esaten du beste matxura bat izan duela. Jada, hilabete darama ia horrela eta testuinguru honetan Hamaikari Jose Ignacio Asensiok erraustegiaren arduradunak esan dio matxurak gertatzen direla, baina matxurak edonon izan daitezkela eta horiek konpondu egiten direla eta kito. Dena den uste zuen maiatzaren 4ako berriro ere martxan izango zela errauskailua, baina hondakinek egunero argitaratzen dituen datutan ikus dezakegu oraindik emisiorik ez elektrizitaterik ez dutela sortu eta beraz oraindik matxurarekin jarraitzen dutela ikus dezagun. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik dagoela esan nahi du horrek. 20 egun baino gehiago daramatza horrela. Zubietako erraustegiaren arduradun Jose Ignacio Asensiok Hamaikari esan dio matxurak gertatuko direla, baina leku guztietan gertatzen diren bezala. Matxura konpondu egiten direla eta kito. Era berean gaineratu digun laster izango dela martxan berriro ere. Uste zuen maiatzaren 4an ostegunean hasiko zirela berriro energia sortzen, baina momentuz ez dago hori frogatzen duen daturik. Egunero hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 orduro ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 20 egun baino gehiagotik balorizazio energetikoa 0 da eta ez da emisiorik sortzen. Aurreko ostiralean osteguneko datuak argitaratu zituzten. Bertan ikus dezakegu 320,20 tona hondakin pretratatu zirela ostegunean, baina elektrizitaterik eta emisiorik sortu gabe. Hori ala Asensiok ostegunerako konponduta izango zela uste bazuen ere, datuak ikusita oraindik matxurak jarraitzen duela esan daiteke. Horrek esan nahi du momentu zaborra Zubietako instalazioetan pilatzen ari dela, matxura konpondu ezean zabor horrekin zer egingo den jakin gabe. Erraustegiarekin hasi zirenetik beste hainbat akats izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan bi errausketa linatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitua egin delakoan. Eta garraioarekin lotuta Donostiako tren geltokiarekin ere bada eztabaida. Azken asteotan orain arte izan den tren geltokia eraitsi dute eta sinestezina da Ankora elkartearentzat Udane. Amorrua, samina eta tristura sentitzen ditu Donostiako balio arkitektonikoaren defentsan jarduten duen Ankora elkarteak hiriburuko tren geltokia eraitsi izanagatik. Erekina bera babes planean sartuta dago eta hori hala baliotsua dela iritzi dio Ankora elkarteak eta honen aurrean Jaurlaritzatik adierazi dute berreraiki egingo dutela. Elkarteak baina gogoratu du lehen ere mantentzeko hitza eman zuela Jaurlaritzak eta ez duela bete edonola, erreplika bat egingo dutela adierazi dute. Gogoratu behar dugu, tren geltoki hau HTaren geltoki berria osatzeko eraitsi dutela eta Ankora elkarteak uste du errazagoa izan dela eraistea, orain arteko geltoki hau eraistea eta zerotik berreraikitzea metro karratu gehiago izango dituelako eta diru aldetik ere errazagoa izango delako. Entzun dezagun, Eneko Oronoz elkarteko kidea. Guri sinestezina, sorpresa handia izan da. Uste genuen, kasurik txarnetarikoan, fatxada mantenduko zutela, hori zioten behintzat, orain arte.
eta ez genuen, espero, ezin dugu lertu, babes planean babestuta balima dago nolabait baliotsua da, eta horregatik mantendu egin beharko litzateke. Eta, bueno, kristona amorrua eta samina eta tristura sentitzen dugu. Eta HTaren aurkako martxa zaratatxua egin dute Iruñean, Basaurin, Oreretan eta Donostian ere antolatu dituzte ekitaldiak. 30 urtez HTA oztopatzen Batu Lurraren alde Lelopean egin dute manifestazioa, proiektua behin betiko gelditzea eskatzeko. Hogeita hamar urtez, aritu izan gara Euskal Herri guztian HTaren aurka. Iparraldean aspaldi ja borroka hau irabazia daukate, eta orain gu hemen jarraitzen dugu hegoaldean alik eta borrokaren kontra egiten, ez da? Obrak aurrera doaz, baina urte hauetan ez dute azpiegitura gelditu, bukatu ahal izan, eta aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan 10 urte tarratuko luketela oraindikan ere, eta Nafarroan inbertitzen nahi direnen kopuren arabera 30-40 urte, ez? Orduan borrokara batzeko eta borrokan jarraitzeko deialdia egiten diegu euskaldun guztiei. Hirugarrenean onartu ditu EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak Gipuzkoako N1 eta A15 autobidetako bidesariak. Aurreko bi foru arauak 2016koa eta 2018koa indargabetu egin zituen auzitegi horrek berak, errepideen zati bat bakarrik ordainpeko eginez, kanpoko kamioilariei kalte handiagoa egiten zielako bertakoei, baino urtarrilaren 23an piztu zituen berriro Aldundiak. Gaur guretzat oso notizia pozgarria izan da eta egun pozgarria da. Eta Gasteizera salto duela hilabete batzuk Espainiako gobernuak iragarri zuen Arana Klinika errefuxiatuentzako zentro bat izango zela. Horrek zenbait erreakzio sortu zituen, besteak beste babestu Gasteiz ekimen horren aurka azaldu zen. Asteburu honetan 100 pertsona bildu dira Gasteizen eta eskatu dute Arana Klinika mendekotasuna dutenentzako zentro publiko bat izatea. Babestu Gasteizek zenbait elkarretaratze egin ostean asteburu honetan manifestazioa antolatu du Gasteizen, Arana Klinika mendekotasun dutenen pertsonentzako zentro publiko bat izatea lortzeko. Elkarteak gogораzi du duela 5 urte eskatu zuela eraikina. Horrekin batera Babestu Gasteizek bizi baldintza duinak eskatu ditu. Izan ere, azaldu dutenez, Alzheimerra dutenen pertsonetzako zentro oso egokia ardezakeela Arana Klinikak. Gainera, azpimarratzen duenez, zenbait eraikin daude errefuxiatuentzako zentrorako. Eta Arana, Santiago, Arantzabela, Santa Lucia, Aranbizkarra eta Judimendi, hau da, Arana Klinikaren inguruan dauden auzoak oso zahartuta daudela dio. Eta horregatik, ezinbestekoa ikusten du bertan zahar egoitza publiko bat egitea. 2022an Eusko Jaurlaritzara eraman zuen eskaera, baita Arabako Batzar Nagusietara ere. Hala ere, eskaerak ez zuen aurrera egin. Babestu Gasteiz mendekotasun duten pertsonen elkartea da eta proiektuaren aurkako zenbait elkarretaratze egin ditu azken asteotan. Horrez gain sinadura kanpaina martxan jarri du, 2000 sinadura bildu ditu dagoeneko. Aurreikuspenen arabera 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da Arana Klinika,
Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadrako azalera. Arrantza izango dugu orain izpide izan ere aurten, iaz baino 2 milioi kilo antxoa gehiago deskargatu dira, Bizkaia eta Gipuzkoako portuetan udan arbeo. Iazko 3,9 milioi kiloen aldean, aurten ia 6 milioi kilo antxoa heldu dira Gipuzkoako eta Bizkaiko portuetara. Jaurlaritzak argitaratutako datuen arabera 1,89 euroko batez besteko prezioan heldu da. Berdelaren kasuan berriz, 11,6 milioi kilo heldu dira portu hauetara, baina iazko prezioa baino merkeago. Izan ere kiloko 1,05 euroko batez besteko prezioan heldu da. Entzun dezagun Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagai politikako sailburuorde Bitor Oroz honek eman baititu antxoaren eta berdelaren inguruko azken datuak. Egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Iaz garai hontan gutxi gorabehera 3.200 tona zian desemarkatuak, hau da, aurten antxoa gertuago izan dugu, handiagoa izan dugu eta beraz gure flotak gure portuetan desemarkatzeko aprobetxatu du eta esan dezakegu aurtengo datuak oso positibotzat jotzen ditugu. Gerra zibileko hobi komun bat izan daiteken hilobi bat aurkitu dute Zornotzako hilerrian. Zenbait pertsonaren hezurrak aurkitu dituzte Zornotzan. Ostiralean egindako zundaketa bati esker gogora institutuak Arantzadi zientzia elkartearekin duen Gerra zibileko desagertuak bilatzeko programaren parte da. Garikoitz Goikoetxea UEMako teknikaria elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Nastat, Nafarroako Estatistika Institutuak 2021eko euskararen ezagutza datuak zein 7. inkesta soziolinguistikoko datuak aztertu ditugu berarekin. 7. inkesta soziolinguistikoak jasotzen duenez, udalerri euskaldunetan bizi diren herritarren 85% euskararen sustatzearen alde dago eta Goikoetxeak azpimarratu du horrek orubea jartzen duela hizkuntza politika aurreratuagoak egiteko. Daukan arriskoa da nolabait, hazkunde hori nabarmen galgatzen duela, aipatu bezala, dauzkagulako Nafarroako eremurik populatuenetan, alegia, askotan eremuei begiratzen diegunen, eremu euskaldunak iparraldeko zatia handia hartzen du, baina biztanle aldetik eremu euskalduna da txikiena, gaur egun Nafarroako herritar gehienak eremu mistoan eta eremu euskaldunen bizi dira, areago Nafarroako euskaldun gehienak ere euskara ofiziala ez den eremuetan bizi dira. Euskararen ikuspegitik edo ikuspuntu soziolinguistikotik esango nuke eragina handiena daukana norbait ezagutzaren bidez martxan jarri nahi dugun gurpil hori, alegia belaunaldi berriak euskaldun du, haien ondoren transmisioaren kate hori martxan jar dadila, hor daukagu benetako arazo bat, eta uste dut G ereduaren arazo hori mahai gainean jarria dagoela, Nafarroan orain euskararen plan estrategiko berrian ere gai hori mahai gainean jarri zen, gutxienez planteatuz G eredutik A eredurako salto eman beharko litzatekeela, gutxienez ikasle horiek euskararako eta euskal kulturarako gutxieneko hurbiltze bat izan dezaten, baina badakigu Nafarroako egoera politikoak ere ze arazo eta ze gorabehera sortzen dituen euskarari dagokionez, eta oraingoz daukagun egoera hori da Nafarroako ikasle asko eta askok euskara ez dute ikasgai ere. Udalerri euskaldunetan bi joera nagusi daudela azaldu du. Alde batetik adierazi du erdaldunentzat ari direla udalerri euskaldunenak eta konbergentzia baterantzko bidea ikusten dela. Alegia, udalerri euskaldunak erdalduntzen ari direla eta udalerri erdaldunenak euskalduntzen. Zentzu horretan Goikoetxeak garrantzitsutzat jo du udalerri euskaldunak zerbitzu publiko hornitzea.
Euskararekiko jarreretan esango nuke, gorabehera politikoek eragina handia daukatela. Nafarroan bertan ikusi dugu, aurtengo inkesta soziolinguistikoaren emaitzetan, Nafarroa oroar hartuta, gero sartuko gara udalerri euskaldunetan, baina Nafarroan oroan hartuta ikusi dugu kontrako jarreretan igoera bat izan dela. Bai, hain justu ere, bagatozenean, gobernuan aldaketa politikoa izan zen, aurreko agintaldian, eta hor ikusi genuen nolabait, orain arte euskararekiko aldekotasunik ez, baina kontrako jarrerarik ez zuten sektore batzuek ja agerian kontrako jarrera ere azaldu dutela, eta beraz oreka horretan mugitu beharra daukagu, nolabait nola ekarri jendea euskararen inguruko zera hauetara, eta aldi berean kontrako jarrerak nola ezadizatu, jakinda, egoera politiko askotan ez dela euskararen sustapenaren aldekoa, bereziki testu inguru jakin batzuetan. Azpimarratu du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ezagutzaren unibertsalizazioa iristen ari dela eta nabarmendu du horrek aukera berriak jarri dituela mahai gainean. Bueno, uste dute erakusten duela Nafarroan batetik bilakaera positiboa dela, baina Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatzen baldin badugu, hazkunde hori nabarmen mantsoagoa dela, ezta? Uste dut oso kontuan izan behar dugula Nafarroako lege egoera ere nolakoa den eta bereziki hezkuntzan egoera zein den. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan D eredua da nagusi, batez ere belaunaldi berrietan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan eta bar. Nafarroan aldiz kontrakoa, Nafarroan badauzkago oraindik ikasle poltsa oso handiak, batez ere eremu euskaldunean eta eremu mistoan G ereduan ikasten dutenak, beraz euskara ikasgai ere ez dutenak. Beraz, belaunaldi berriek euskarari dakarkioten hazkunde hori nabarmen mugatua da Nafarroa. Transmisioari dagokionez, uste dut lorpen batzuk mahai gainean jarri behar direla, bai? Eta lorpen nagusia da euskeraz dakiten gurasoek euskara transmititzen dutela. Beraz hori oso orube importantea da, euskararen etorkizunari dagokionez, eta nabarmendu beharko genukena, eta gure buruari aitortu beharko geniekena, eta Euskal Herritarrei, Euskaldunei aitortu beharko genieken kontua da. Aldi berean, inkesta honetan ikusi duguna da, transmisioaren autu hori testuinguruak ere baldintzatu dezakela. Zer esan nahi dut honekin? Hartzen baldin baditugu euskararen transmisioa nolakoa den gurasoen ezagutzaren arabera, udalerri euskaldunetako datuak, Euskal Herriko datuak baino zertxobait hobeak dira. Alegia, bi gurasoak euskaldunak izan da egiten den transmisioa, edo gurasoetako bat euskalduna eta bestea ez, edo gurasoetako bat euskalduna baina bigarren hizkuntza duena, bai, tipologia guztiak hartzen baldin baditugu, udalerri euskaldunetako transmisio datuak hobeak dira, bai? Zentzua dauka. Testu inguruak zertara bultzatzen du herritar bat, bai? Inguruan euskara asko ikusten baldin badu, nolabait euskara arnasten baldin bada inguruan, horrek berak ere bultzatzen du euskararen transmisioa, bai? Testu ingurua ez baldin bada hain aldekoa, horrek berak transmisioa ere trabatu dezake. Aldi berean, transmisioari dagokionez kontuan izan beharko genuke, euskara ez dakienak euskara apenas transmitituko duela etxean, bai? Jarrera transmititu dezake, eta hori ere oso importantea da, guraso erdaldunek egin dezaketen lan hori, baina kontuan izan behar dugu, transmisioan zenolako arazoak izan ditzakegun gurasoen hizkuntza gaitasunari eta ezagutzari dagokionez. Eta gaiz aldatuta laugarren urtez jarraian zurrumurruen aurkako maiatza ospatuko da Gasteizen. Udal kanpaina itzuliko da eta horren helburua da hiriko bizikidetzan eta aniztasunean herritarrek parte hartzea. Maiatzean zehar 5 jarduera antolatu dituzte. Eta Gasteiztik mugitu gabe LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira.
Laurogeigarren hamarkadako Bilbo grisa berpiztu dute adimen artifizialaren erabilerari esker. Adimen artifiziala teknologia berritzailea bezain misteriotsua da eta hainbat aukera ematen ditu sormena garatzerako orduan. Produkzio artistikoa ez datzean geratzen. Bilbo Zaharreko interpretazio berria du Niko Vázquez musikariak. Eusko ikaskuntzak Kirmen Uribe idazlea saritu du. Sariaren epaimahaiaren ustez, euskararen eta euskal kulturaren enbasadore nagusietako bat da eta 70ko hamarkadako belaunaldiaren erreferentea. Uriberen lanaren izaera humanista eta irekia nabarmendu dute. Zure bihotzaren gakoa banu, esango nizuke. Ez utzi inori zure gainetik jartzen, are gutxiago gizonezkoa bada. Eutsi beti zure duintasunari, ez ahaztu ondo lan egitea dela pertsona duin egiten duena. Izan zure ogibidea, inoren mende ez izateko. Ez zaitez fida botereaz, erabile egingo zaitu. Zaude gutxi daukatenen aldamenean, izan inozoa, ametsik xaloenek aldatu dute eta mundua. Dena den, kontuan izan ideiarik ederrenak ez duela zentzurik pertsonaren bat zapalduz gauzatzen bada. Hitz egokiak aurkituz gero esango nizuke, utzi bizitzen, bakoitzak bere usteak eta bizipena ditu, errespeta itzazu naiz eta zure kontrakoak iruditu. Lagundu premia duenari, zabaldu etxea arrotzari zalantzari gabe, errespeta sinesgabeak eta sinestunak, eta beraien fedea. Eta Bilboko zinemaldi fantastikoak 29. edizioa ospatuko du maiatzaren 5-tik 13. Jaialdiak Zorion Egilehor aktoreari emango dio bere orezko sarietako bat. Aurten Paco Plaza zinemagile kataluniarrak ere sari bera jasoko du eta Belen Rueda aktore espainiarrak bere aldetik Fanteko izarra saria. El Fant está de vuelta. Muchísimas gracias. La semana pasada, el domingo, David se cayó de un edificio. Desde la azotea de casa y se rompió. ¿Pero qué pasa? ¿Que no me cree? Ese tonito. Cuidado. El fantástico caso del golem. Mi padrastro le gustaba hacerse el chulo haciendo chapuzas en casa y con el martillo. Lehenengo Eluyar zientzia azoka Steam Gipuzkoa ospatu da Tolosan. Eluyarrek eta Kutxa Fundazioak antolatuta Gipuzkoako 10 ikastetxeetako 100 gaztek ikasturtean zehar landutako 23 proiektu ikusgai izan dira Tolosako Alondegia plazan.
Kilometroak 2023 badu soinu banda Herriola. Jon Maia bertsolariak sortu ditu Orereta ikastolak antolatutako Kilometroak jaiaren abestiaren hitzak eta Janus Lester taldeak jarri dio musika. Beragora nola nora Herriola kilometros, itxasora Herriola Euskara marean gora Herriola kilometros, itxasora Eta Euskara Nafar guztion aleloa zabalduko du Zorionekuak ekimenak ekainaren 10ean Iruñean. Euskara Nafar guztien ondarea dela nabarmendu nahi dutela adierazi dute Gaztelu plazan egindako prentsaurrekoan. Duela gutxi, joan dena astean, aurkeztu genuen kanta, esku bat. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10eko mobilizaziorako. Hori izanen da egun nagusia, egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da, eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Bai norbanakoak, noski, familiak, eta agente, bai kulturalak, bai politikoak, bai mota guztietakoak, gurekin egon daitezen jai egun horretan. Aldarrikatu nahi dugulako, euskara gurea dela, hemengoa dela, betidanik izan dela gurea eta hemengoa, eta izugarrizko etorkizuna duen hizkuntza dela. Beraz, Zorionekuak gu guziok. Efizientzia energetikoari buruzkoa izango da biharko geltokia saioa, ikus dezagun aurrerapen bat. Efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxebizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxebizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Islanat da duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei hona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2500 metro karratu ditugu lokalak, eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinean fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik. Beraz badauka komponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua.
Orduan, prozesua oso energi gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin, beraz, produktu osoa ekologikoa da, eta gainera ekonomia zirkularrean sartutaz. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan, eta makina hauen bitartez eta haizearekin egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta neguan kontrakoa. Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta batez ere dira ezaugarririk nagusienak. Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko. Eta asteburuko kirol albisteak aztertu ditugu gaurkoan Ane Urkiri kirol kazetariarekin. Zuazo eskubaloi taldeak galdu egin du Granoillersen aurka eta oso zail dauka mailari eustea. Izan ere, salbazioa 6 puntura dute eta 8 puntu soilik geldintzen dira jokoan. Azken 3 denboraldietako arazo ekonomikoek eragina izan dute horretan eta azken 2 denboraldietan maila mantentzea lortu badutere aurten ez da posible izan. Entzun dezagun elkarrizketa. Tira, asteko eskubaloiaz arituko gara, izan ere askorako eman dute azken egunek, zurea da hitza. Bai, denboraldiko azken txampan sartzen geha, eta dana erabakitzen da, bai gauza honak eta bai txarrak ere. Txarrenetik hasiko geha, oain dio matematikoki ez dan arren Zuazok oso zeildaka mailari eustea, larumatian galdu egin zuen Granoillersen aurka Lasesarren 20 eta 26, eta oain dela astebete sortutako itxaropen hori beti honak irabazi ostean, pixkate zapustu da, ze salbazioa 6 puntura dake eta 8 puntu gelditzen dira soilik jokoan. Eta beraz, guzti irabazi beharko lukete Bizkaitarrek eta Granoillersek edo beti honakek guztia galdu. Orduan, sorpresa handiegia behar luke mailari eusteko, eta beraz, hemen bukatzen da talde Bizkaitarraren ibilbidea lehen mailan, azken 3 denboraldiek arazo ekonomikoek inguratu dugu, eta azken 2 denboralditan lortu dugu maila mantentzia zailtasun horrei aurre eginda, baina oraingoan ezinezko izan da, eta saiestezina zitekeena ezin izan dugu, saietsi naiz eta gogoti saiatu dira, jokalaixak, entrenatzaileak, gogoan hartu behar da duela pare bat hilabete argitara atera zegoen egoera, 11 hilabete kobratu gabe egon diala jokalaixak, entrenatzaileak beak bere aldetik ere dana jarri dugu eta kobratu gabe egon da azken urtiak, eta beraz, egoera zail bat, eta beraz, saietxezina zirudiena, realitate bihurtuko da, urrengo hastian, esan bezala, irabazten espaldin badeu, eta irabazten baldin badeu ere, beste emaitzek ere aldeku espaldin bara, laster jaitsiko da Zuazo eskubaloi taldia.
alde positiboei begiratuta, beti honak urrats handi eman zoala salvazioari begira, irabazi egin zoan Grafometa Larriojaren aurka, denboraldia regularria maila oso ona erakutsi duen Nafarrek eta jaitsiera fasia gaizki hasi zeuen, Lasezarren galduta, eta horrek agian zalantza pixkat piztu zoa, baina etxian berriz sendo agertu dira, eta honek ere batentza sorpresa izan behar dana salvazioa lortzeko, beti honak eta kalapita handia gertatu behar da jaisteko. Eta bukatzeko, pantailan ikusten da bezala, Ibanon Alvarezen taldia, berak finalerdia jokatuko dau, ligako finalerdiak, larun batean galdu zoan, Gijonen aurka, 30-31, baina aurreko hastian Gijonen bertan lortutako errenta handi hori, 10 goleko errenta hori, nahikoa izan zen finalerdietarako txartela lortzeko, eta larun bat honetan, Elxen, Alakanten, jokatuko du finalerdietako lehen dabiziko partida, zeiterdietan. Irabazi eskeo, sekulako urratxe emango zen, naiz eta gaskan bermatu beharko doan finalerako pase hori, baina liga regularra lehen bukatziak badaka bere alde honak, eta esan bezala, Donostian erabakiko da finalerdia. Adi egon beharko gara orduan, eta horretaz aparte futbolari heldutan, nola moldatu dira Euskal taldeak azken jardunaldietan? Bai, futbolari lotuta bi hitzordu nabarmenduko nituzke, bata, pantailan agertzen da, bai, Nafarroan Realeko jokalaixei, Realeko bigarren taldiai, ikoera lortu dugu eta pasilloa egin zizuela, eta alderantziz Realeko lehenengo taldiak Bartzelonari egin zion pasilloa Liga Txapelduna izan dalako, Bartzelonako taldia, bertan dakau Irene Paredes Legazpiarra, eta porrota jaso zoan Realak, esperotako porrota 2-5, eta baina hori nabarmentzeko, Bartzelona Liga Txapeldun dela, eta Realak merezitako txalo zaparrada eskaini ziola, zubieta gaina bete izan, salez beteta egon zen, eta tira. Bi jardunaldi falta dira, emakumezkoen liga bukatzeko, eta bi jardunaldiren falta horretan borroka oso estua Alabesek edukiko doana. Demoraldik kaiskarra dobetxo, baina azken jardunaldietara bizirik iritsiko da, eta salvazioa ez daka bere eskutan, baina bai daka eskura. 2 puntuko aldia daka Biarrealekiko, beha doazken, Alabez doazken, Alamarekin berdin dute 19 puntukin, eta azken jardunaldia, hain zuzen ere Ibaian jokatuko den hemendik 2 astea, izango da Alabez Alama. Eta Biarrealek 2 partiduak galtzen badeu edo, espaldin badeu irabazten, eta Alabezek urrengo hastian beti zen irabazi edo puntu bat batu eta azken jardunaldixa irabazten baldin bareu, ez usteko emango deu eta demoraldi osoa zuluan egon ostean salvazioa lortu aldeu. Eta beraz nik uste dut, baloratzeko dala bai, amoresto ala eman, Alabezek, Gabonetatik Juaristik zuzentzen dugu taldia, eta nik uste dut, aurrera pauso galante eman doala, ematezan kondenatuta zabala bigarren mailara. Eta bukatzeko salvazioa ja erdietxita dakana, Atleti da, beti zen aurka 2 irabazi zoan. Eta Atletikek ere, behintzat demoralditza lasai bukatuko deu, eta esan bezala, gazte askok debutatu dugu, eta nik uste transizioako denboraldixe izan dela, eta gainean 4 garaipen, azken txaponetan 4 garaipen jarraian erdietxe dituzte, eta behintzat sentsazio honekin izten dugu denboraldia Iraia Iturreik, eta hori ere ez da makala. Aipatu dituzun datozen intzordu importante horiek agendara gehituta bestekin batera, eta bukatze alderan Gurutze Fradersek brontzezko domina eskuratu du triatloiko munduko txapelketan, zer du hemen nabarmentzekoa? Bai, Ibizan jokatu zen distantzia luzeko triatloiko munduko txapelketa, eta Gurutze Fradersek 3. postu erdietsi zoan, bere lehen dabiziko domina da munduko txapelketa baten, eta 7. parte hartzia zakan, Ibizan, beak aipatu dugu, domina sekulako lorpena dela, oso lasterketa zaila izan zela eta sufritxu inzoala, baina azkenian hau lortzeko preparatu doala denboraldixa, eta beraz nik uste dut lorpen handia Fradesena, eta nabarmentzeko Helene Alberdi 6. helmugaratu zela, eta beraz 2 euskaldun lehen 10 artean munduko txapelketa baten nik uste dut oso lorpena handia dela eta balorian jartzekoa. Así que hemendik, zorionak batez ere Gurutze Fradersi, eta ikusten dugu, triatloiak badakala Euskal Herrian bere jarraipena.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan zorionekuak plataformaren esku bat abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu eusatarian daudela eskuragarri. Bihar arte.